Tortillarik onena! Kaixo, Unai, Jon, eta Iruro gara. Eta gaur nola egin tortillarik onena azalduko dizuegu. osagaiak! Hemen daukagu osagaiak. Patatak, gatza, arrautzak, Olioa eta tipula. Prestaketa! Orain tipula mozten dugu. orain patatak zuritzen ditugu. Orain patatak moztuko ditugu. Lehenengoz oliba olia botako dugu. Eta gero tipula botako dugu, bigundu arte. Eta orain patata botako dugu. Eta orain gatza pizka bat botako dugu. No? Hurrengo pausua arrautzak botatzea eta nahastea da. Orain patata eta tipula nahasten dugu arrautzarekin. Hurrengo pausua nahaste guztia saltaginara botatzea da. Orain alde batetik bestera buelta emango dugu.